Beti euki sendot eskoitzatik urteteko ez dakit gogo hori, eta inoiz ez topa igual momentua. Bai, bueno, berez, Suitza dau kantoi desberdinetan banatuta. Gure kantoia da Ticino, eta da Ticinoko hiriburua. Baina berez ez da hiri handi bat, hemen hiri importantiena esan dela Lugano. Ni hemen bizinaz aran baten, bai Morovia deiketan dana, eta nau mendiz inguratuta. Leku oso politxak daukete inguruen. Ez dakit, inpakta izuzte da pura, dela leku bat dauena oso ondo zainduta eta beti dauena oso garbi. Da leku bat benetan politxa ikusteko. Kaixo Jon, zer moduz, Suitza inguru hortan? Haupa, neko oso ondo, eskerrik asko. Kirolde gixan proiektu hori, zer moduz doia? Bueno, badoie poliki aurrera. Oine ongare apurrak geldi, eukidou arazotxo bat, permiso batekin supongo olako gauzak olako proiektuetan eta normalak izango diela, baina bueno, hori konponduta eta dan aurrera. Ja martxe hartzen orduan. Bai, oine uda partera, igual apur bat abuztuan eta azkenien jente asko ez daula nitzen eta aldetu hartik apur bat geldi, baina bueno, printzipioz iraien berri iztope azteko moduen, bai. Nundik urten zatzun ba, kiroldegi hau iteko ideia hori? Ez da berez kiroldegi bat, da geixa padel munduei begirak indako olako txentro sportibo deiketan da hemen olako bat. Eta isa esan dike padel mundu hortan eninguen oso sartuta, baina bueno, ona etorri nintzen nien nire hemengo laguna bai da oso padel jokalari, bueno, ona eta asko guzteta jako, eta eurak basaukien ideia hori buruan. Eta bueno, azkenien ni sartu nazemen apur bat, de rebote esaten dana, ez? Ni nauken nire asmoa esan hemen ona etorri lana topau eta igual apur bat inbertsión batin. Eta bueno, azkenien gauza batek lotu dau bestia eta juntau gara dau pertsona eta hor gaz proiektuakin aurrera. Hemen bakarrik ez, orduan, horbe modan dau padela? Bai, oso modan. Azkenien Europa mailan nik uste dute puntu fuertienak diela Espainia eta Italia. Eta justo gu hemen bizi gara Italiatik oso gertu, orduen gure zonan bepadelak bastante fuerte joten dau. Eta labur asaltzeko, zelako kirolde gisa edo, zelako eraikina izango da? Bueno, izango da eraiki bat nun sartzen zaren, behien eukiko dau parkin pribau bat denda batekin eta rezepzio batekin, dendia izango da beti padelan inguruko denda bat, pala, kamisetak, hori dana. Gero, lehengo pisuan egongo die bost padel pista, aldagelak eta taberna bat, eguneko menuakin eta holan. Gero, beste pisu baten eukiko gimnasio bat, nutrizionista bat, fisio bat eta entrenadore personal bat, eta gero hortik gora ofizinak, bost ofizinak. Zeure kasu personalea etorritea, Jon, urte beteia, Suitzan? Zer keruan da joan zinen horra? Beti euki sendot eskoitzatik urteteko ez dakit gogo hori, eta inoiz ez topa igual momentua, baina bueno, ikusten daun ja, 30 urtekin jatela geratzen bala asko urteteko, eta bai topa dauen momentua enauko laola lotura fuerte bat, esagotena, ez? Enauken etxe bat pagetako, enauken holan SB lotzen zuztena benetan, eta lana amakin itxen hauen, orduen, bueno, proposatu notzana amai, hori, torri jaten ideia, esan zuzten aurrera fateko, eta hemen dau. Belinzonan, zauz, hiri bat baino, herri bat dala izalek ez da? Bai, bueno, berez, Suitza dau kantoi desberdinetan banatuta. Gure kantoia da Ticino, eta da Ticinoko hiriburua. Baina berez ez da hiri handi bat, hemen hiri importantiena esan dela Lugano. Suitzan, mapa kokatu eskeo, nun da, zehazki? Italiatik oso gertu, gu bizi gara Milanetik ordu betera, eta fronteratik 25 minututara gutxi gora bera, osea, bertan. Proiektuaz aparte, zure egunerokoa zein ja hor? Egisa da, ez daukotela denpora asko aspertzeko, ze proiektuaz aparte lagun batekin bizinaz eta bi alaba dauzko. Orduen eurekin denpora mordoa pasetan dut, eta gero hori, txaldetan kirolapur bat, korrika itzen fan, lagunekin trago pare bat, eta, bueno, eskoitzan itxen hauena gutxi gora bera antzerako da, bai. Baina izialdirakota, askotariko aukerak eskaintzen ditu, Belintzonak? Bai, bueno, badaz aukerak, azken nien, egisa da, ona etorri nintzen nien apur bat jakin arte nundik zabitzen zein zez, apur bat galduta, ez, eta esaten daue, Suizako jentia apur bat itxisa dala, alde hortatik, baina, bueno, nik bastante suerte eukidot, lagunonak itxut, eta bai, eurak erakutzi duztie hori. Norak fan, ze esautu, eta egisa zen politxa da, bai. Eta italieraz, ze moz moldaketan zara? Bueno, ezin zut esan ondo itxendoten iberba italianoz, baina egisa da zieran geixen bat erderaz itxen zauen jentiakin juntatan nitzela geixau, baina, bueno, ezkenien gero bilera danak proiekturako italieraz itxen die,
badauket hemen kuadrilla bat oin italianoa dienak, orduen moldatzen az. Ez dut esango italiano bat dauketela, baina, bueno, behintzet berbetako moduen bai. Eta orain dela urte bete, fanzinean, 0-0, ez autu bez hizkuntzia. Belinsona, hiri moduan edo herri moduan, zelakoa dala esango zeke? Ba, esango notzun dela hiri bat oso lasaixa. Egisa da danetik daukotzu da itxeko gure bozu, baina da hiri bat lasaixa, eta bai hasieran, supongo izango dela Suitza da moduen, bai, ez dakit, inpakta izuzte da bat dela leku bat dauena oso ondo zainduta eta beti dauena oso garbi. Da leku bat benetan politxa ikusteko. Gaztelu epe presentzia nabarmena dako, ez da hor? Bai, esaten zie dela gazteluen iria, barkatu. Dauko 3 gaztelu, da herrixan dauen bertan da hor bertan gaztelu bat, deiketan da Castel Grande, gero bigarren bat apur bat gora hau Castello di Montebello, eta gero azkena goizen, ez dakit oso ondo izena, Sasso di Gorano, holako zehose, da. Horko tradizion bat edo beste aipatu beharko bazeke, ze esango zeke? Hemen emuten zie importantzia asko karnabalei, eurendako da fetxa bat oso importantia, eure deiketan zie Rabadan. Dala euren dialektuen tipo zarata asko, olako zehose. Eta itzen daue aste eta pikuko karnabala. Eta gero hortaz aparte, zapaturo hor Belintzonako aldezarrien itzen da merkatu bat, eta inguruko baserrixetako eta jentia ekarte itxu bere ardaua, bere okelak, bere gaztaiak, eta politxa izeten da. Dialektua aipatu duzu, ez dakit italierako eurak dialektoa dakoi? Italiera antzerakoa da edo zer da? Bai, berez italiera da, baina oso zaila da ulertzeko. Nik adibidez, ez dut ulertzen praktikamente zebe. Zuk zeuk italiera zitzen doztezu, eta eurak italiera erantzuteko gai dira, edo dialektuan, edo? Bai, hemen normalien jente geixenak italieraz, Milaneko italiera hori daukie. Jente nausixak eta bai itxan da igual geixau hori dialektoz, baina bestela ez, danok komuniketan gare italieraz, normalez. Nik ez dut igerten nola diferentzia asko Suitza eta Italian artian, nik bai igerri dut diferentzia asko Suitza interna, Suitza aleman hortan, eta hemen jentia adibidez da asko bezabalaua, ez dakit. Honek emuten da praktikamente Italia. Eta paraji dagokizunez, Alpiak bebertan? Bai, egisa da hemen gomendiak ez diela hain espektakularrak alpietan moduen, baina ni hemen bizinaz aran baten, bai Morobia deiketan dana, eta nau mendiz inguratuta, leku oso politxak dauket inguruen. Fateko itxureri pai, mendi horretxara? Bai, normaldien, atzaldetan ez dauketet nien nola esepitxeko, korrika urtetenaz, o mendira fatenaz hemen inguruen, bai. Lehen hasieran aipatu duzu Jon, Milan dala hor gertuen dakotzun hiri handixena, ara joateko itxurarik bai, edo Suitza inguruan mogitzen zara zuzeu? Egisa esan enaz mobiruten asko, bai, hemen Suiza aldetik dire ingurutik bai ikusitxut leku gehiago, Milanen behonaz, ez dakit pare bat 3 aldiz, adibidez oindala aurrek urtien inauen maratoi erdi batan, baina holan bizitan enaz faten. Agezkenien hemen faixak eta bazkaixak eta itxia oso karua da. Eta lagunekin jutetan garen nien askotan, Milan aldera faten gara, afaltzen o lako gauzetara bai. Baina bestela turismoa gutxi. Karua dala esan duzu, fama hori badako, baina bizi kalidadea ona dalan famia be badako, ez dakit, ze irakurketa egin duzun zuk, zela bizi duzun hori? Azken nien da hori, dapur bat balantza bat. Soldatak altuak die eta bizitzia karua da, orduen, konpensa huitzen da apur bat, ez? Nik bai hartzen zete apur bat Euskal Herriko lan itxura bat, ez? Parajiak, janabe, italian antzerakoa da, han beti hobia, Euskal Herri moruen ez da jaten inun, hori seguro. Baina, bai, uraldixa, lekuak, jentia, bai, ni esango nagoen bizikalidadia ona dela, eta pozik nago, bai. Gustora zauz, etxien mogan praktikamente orduan. Bai, on ja, azken dien nire etxia da, ez? Eta, bai, gustora bizinaz. Eskoriatzakin, ze harreman mantentzen duzu? Fatenaz noizien behin lagunak be etorten die bizitan, oindala 3 bat aste egon die lagun batzuk, gero oin abuztuen be badatoz, orduen azken dien 2 orduta gazen hauela, ez dakit Australia baten, ez, baina. Konexinoak eta honak, egazkinez? Bai, Milanetik hartzen dute egazkina normalien, eta Milanetik Bilbora. Eta epe laburrera begira, Jon, ze asmo, oin zela bai eskuak lotuta dituzu, epe laburrera bentzet? Bai, galdera ona, porque etorri nintzen nien, hasieran asmoa zan hori, apur bat beste esperientzia proba, igual urte bete 2 urte lan din eta buelta etxera, baina zuertau dadan proiektu honekin, epe labur ertainera egisa zan bai ikustenaz hemen. Gero hemendik ez dakite 10-15 urtetara
batek daki ez, baina goin momentuz bai ikusten dut nire burua urte batzuk hemen. Oso ondo, Jon, mila esker guri atiak zabaltzeatik. Eskerrik asko zuei entrevistiagatik. Ondo segi, gero arte! Bai, agur!